Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo lagunak, historialari guztiei gustatzen zaien kontu batekin gatozkizu gaur. Herri baten urteurrena. Hori da. Fiesta... Eta gainera, bigarrenez segidan. Puf, fiesta planazo. Bueno, zagatik gustatzen zaien historialari guztiei hori, inor gutxi irakurtzen dituen, Norberaren herriari buruzko liburu totxo horiek, diru publikoarekin ordaintzeko garai zoragarria delako. Bueno, gu motxean esango dugu. Eta orduan nora joango gara gaur? Lekitxo izan ziteken. 2025an urte batzu beteko ditulako, baina ez oraingoan arituko gara ondoko jende importantearen sorlekuaz. Ia jendeak asmatzen duen. Landakandaren banderoa, Realeko zubeldia, Pelotari mordo bat ere bai. Hori, seguro. Bulegoko bibote duna. Jokin Errasti pelotaria, espekulatzaia. Arzaiuz, bertsolaria ez, de Real One, Xavier. Gure entzule mamorena, eta guztietan garrantzitsuenena, Matadeiz eta kontrako estarria isen sorlekoa. Txerri da? Azkoitia. Hori bada. Joan den astean, New York. Azpeitiaren alboan dagoen herri hori, ez? Goian. Azkoitia, Azpeitia. Vale, claro. Zentzua du. Bai. Nuen inoiz horrela. Espainiako telebistan Fairiren anuntzioa azgoatzen bazerate, garai batekoa, Bilarriba, Bilabajo. Hori dira guriak. Goi, Azkoitia, Azpeitia. Ni arrua goia, arrua behianekan, baina bai. Bueno, kontua da hori, joan den astean, New Yorki tokatzen zaion, eta aste honetan... Hombre, New Yorka gero zen izango da. Beste metropoli garrantzitsu bat. Eta gainera, 300 urte gehiago bete ditu. 700 urte. Ja. Bai, eta zuzen bezala, historialarioi efemerideak asko gustatzen zaizkigu. Efemerideak gugan zauriak direlako, norberak bakarrik minez ospatzen ditugulako, ez gaude gunkarietan tabernan autobusetan gaude, talkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe, efemeridea gugan. Ez ezo aipatu anari, ez, zerrendan? Banekielako soinu bandetan seguro atea bazala. Azkoiti eta musika. Azkoitiko Sinatra. Anari, aurrekoa nola esan zenion? Anari Morriset. Anari Morriset. Bitu, ez dut enekan. Bai. Hori gehiago bestatzen zait. Bai, Sinatra bizka, mafioso. Bai, baino interesgarria iruditzen zait. Igual egunen batean personajei interesgarria. Badaka. Eta uste baino majoagoa iruditzen zait. Bai, bueno, kontua da, Sinatra utzi eta Anariren jaioterrera joango bera, eta zergatik esaten da 700 urte bete dituela. Pues segurazki matematikak eginda 1324an zerbait gertatu zelako. Bai, urtarrilaren 4an, zehazki, Alfontso Amekagarrena gaztelakoak, Alfontso? Azkoitiari, hiribildu privilegioa eman zion, eta San Martin de Azkoitia de Iraurgi izen ofiziala jarri zioten, baina, bueno, gauza hauek ez dira, ez, hori, erregeak karta basinatu eta herriak ez dira besterik gabe, ez, perritxuko bezala espontaneki sortzen, eta hiribildua Iraurgiko goiko aldean zegoen, eta lehen ere, erregean karta lortu baino lehen ere, horre Azkoitiarra bizi ziren. Azkoitiarrak Jakin gabe Azkoitiarra zirela agian. Hori da.
Azkoitiako lurraldean gizakiak, pues, arrastori zaharrenak 5.000 urte ingurukoa dira, izarraitz inguruko trikuarriak dira, eta gero egungo herritik hurbil Muno Handiko kastroa zegoen, eta hori da Burdinaroko herrixka arresitua. Baina dokumentu idatzietan Azkoitiari buruz dagoen lehenengo aipamena 1186-1189 urte ingurukoa da. Garai hortan oraindik urte gutxi falta ziren, baina Nafarroko erresumaren parte zen. Oraindik guria zen. Eta horregatik Iruñeko gotzaindegian agertu zen dokumentu hori, eta dokumentu hortan Iraurgi izeneko eskualde bat aipatzen da, eta horrekin batera bi eliza aipatzen dira. Batetik Soreasun San Sebastian eliza, eta hori izango litzateke Azpeitiaren jatorria edo, ez? Eta beste aipatzen dena Azkoitiko herriari sorrera emango ziona edo Baldako Andre Maria parrokia. Tristea da, bizitza. Osea, behin zure herria idatzita jarriko, eta justo aipatzeko pederazten bi leku nagusien lekuan, osea, non dagon. Bai, hori da. Oso ongi. Zunian, jokaizu loderixe, zergaitik nahi degulako, ondo pasau, Andre Maxe. Ama nahi zunian, jokaizu loderixe, zergaitik nahi degulako, ondo pasau, Andre Maxe. Baina, seguro, triplea egingo, seguro ofizialki sortuta izan aurretik Euskaldunak, orko Euskaldunak ere bai, ziur gure herrikirol guztokonean arituko zirela jada, elkarri ostiaka aritzea. Bai, hori da. Pentsatzen nuen pilota zaizinala, ez? Azkoitia zaizinala, baina ez. Beste ostiako bat. Hori da, bai. Eta gainera, herria ofizialki fundatu zen garai hartan, ez? 14. mende hasieran, Azkoitia bandoen arteko gatazkaren erdigunean zegoen, ze 5 bat urte lehenago, 1319 urte inguruan, oinaztarrek Baldako, lehen aipatu dugu Baldako Andre Mariaren eliza errezuten, eta Baldako jaun Ganboatarra eta bere semea ere hil egin zituzten, eta orduan testuinguru horretan eskatu zioten herritarrek Gaztelako erregeari privilegioa, ez? Segurazki segurtasun edo babes bila. Badakigu bandoen arteko gatazkak ez zirela horra maitu, eta handik urte oso gutxira San Martikon bizalek eskatu zuten hiribildua lekuz aldatzeko. Eta Urola ibaiez beste aldera aldatzeko, leku seguruagoa edo izango zelakoan, eta azkenian erregalia 1321ko uztailaren 9an sinatu zuten, hau da, herria fundatu eta 7 urtera ja aldatzeko baimena lortu zuten. Izen aldatu zioten, eta Miranda de Iraurgi izena ofiziala jarri zioten, baina ez zuen arrakasta hondirik izan izen berriak, ez? Azkoitia izenaren erabilera ja zabaldua zegon, eta horri utzi zioten, pixka bat Twitterrekin gertatuan bezala, ez? Elon Muskek izen aldatu dio, isa jarri dio, baina danok nire ustez Twitter esaten jarritzen dugu, ez? Bai. Alegia, motzian, orain Azkoitian edo Lekeition ospatuko dena da, Salamankan jaio zen tipo bat, Gibraltar konkistatu zuena, por cierto, señorito horren erabaki bat. Por cierto, bere biografia guztietan, bere izairaz eta agintaldiaz, famatzen dutena da errege autoritario. Bai. Errege hitza autoritarioaren sinonimo ez balitz bezala, osea, autoritario. Bai, orduan, imaginatu nolakoa izango zen elementua. Orduan horren, oso ondo. Oso polita. Baina, bueno, Azkoitia izena azkenean gailendu zen, ez? Eta beraz, esan dugunez, azkenean, herria fundatu ofizialki. Ja. Fundatu eta oso gutxira, Azkoitiko egungo herrigunera edo mugitu zen hiria, baina jatorrizko leku hortan, Iraurgiko San Martin baseliza, oraindik hor dago, eta kanpandorre eta erlojo eta guzti, ez? New Yorkek Empire State dauka eta Azkoitiak San Martingo dorrea. Ezu. Bai. Eta urtero, Azkoitiar batek esan da,
San Martin egunean, egun osoan zehar, kanpaia jo eta joaritzen omen dira, herritarrak nahi dutenak behintzat, ilaran jartzen omen dira, eta txandaka kanpaia jotzen dute. Barkatu. Euskal bukakearen jatorria ari gara. Dindon, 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 orain ameka. Dindon, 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 lastera mabisek. Dun, jodi gortu bat, dindon ordu bisek. Olako erlojori, etzauke beste risek. Mi tío procurador, mi padre alcalde, mis hermanas maestras, conmigo casate. Ay, mírame gaxuak, erantzun zahazute, zertarako oiekin, ezkontzen zerate. Dindon, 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 orain ameika, dindon, dindon. Banekin horlako komentarioren bat egin hartzen nuna. A ver, eusten diaz hor eskura, Bai. askoitin gainera, lista zinguratuta, zemar dute gaizue. Bueno, aldatu ezagun gaia, eta aipatu behar da, New York ez bezala, Azkoitia Gipuzkoako hiriburu ere izan zela. Noski. Gutxi gora bera, esan behar du, ez? 16. mendean Azkoitia Gipuzkoako hiriburu izendatu zuten, baina, zehatzago esateko, Foru Aldundiko txandakako 4 egoitzatako bat izendatu zuten. Azpeitia, Donostia eta Tolosarekin batera. Bueno. Horrek esan nahi du, txandaka Azkoitia lurraldeko korregidoraren egoitza izan zela, eta beraz, lurraldeko hiriburu administratibotzat edo jo daiteke Azpeitia. Errenta aitorpena arrea jun bazan, eitea. Hori da, bai. Eta kanpaia jo, Bai, gauero. hori da. Bueno, kontua da, orain oso errepaso harin eta ez, azalekoa egiten ari gerela Azkoitiko historiari buruz, baina, nahi izan ezkero, ez, gehiago sakondu eta hobeto jakin nahi ezkero, historiako gora beraiek, zazpigarren mendeurrenaren aitzakian, Azkoitiko udalak hitzaldi sorta bat antolatu du, eta udalaren YouTubeko kanalean, entzun gai daude, ordubeteko hitzaldia dira, Muno handiko kastroari buruzko bat dago, beste bat, dorreari eta erlojuari buruzko bat ere badago. Eta nahi zenezkero. Baina batez ere, ipatu nahi nun, Zakeltzaltuk izeneko irratsaioa. Berez, ja, 60 gora saio dauzka. 2 orduko saioa dira, beraz, denbora eta interesa daukanak. Entzuten gaituzte, Bai? Batek bai, lehen aipatu du, gainera. Guk ere, nik batzuk entzun ditut, Ez denborarik izan danak sakonean entzuteko, ze badaude ordu esente hor. Baina hori, gomendioa, nahi duenak, guk baino beto, entzungo ditut eta azalduko dizkie kontu hauek, ez? Baina, errepaso azkarretarin bai, baino, badakit gainera zure zati favoritora iritsiko gerala. Bai. Azkoitiari buruz... Kampaia jotzaren eta gero? Bai. A ver. Eta Azkoitiari buruz hitz egitean, Azkoitiko salduntxoei buruz zein behar dugu. Jende ona, Bai. Eta hortarako, nire hitz erabili baino hobeto, Azkoitiko udalaren webgunean horri buruz dagoen testua irakurriko dizuet. Naiz eta burdinolen krisiagatik edo gerren eta gaixotasunen eraginagatik pobrezia garaiak bizi izan, Azkoitian egoera ari aurre egingo zion taldea sortu zen. Azkoitiko salduntxoak. Apal. Bai. Azteko. Bai. Ameslariak, Euskal Herri modernoaren kontzeptuaren sortzaileak eta kultura eta ekonomiaren esparruan berritzaileak ziren Azkoitiko salduntxoak. Eta alaketetan murgilduta zegoen Europan ideia berrien bultzatzaile izan ziren. 1764an, Azkoitian sortu zuten Euskal Herriko adiskideen elkartea. Zenbait pertsonaiaren ekimenez. Besteak beste, Xavier Maria Munibe Peñafloridako kondea, Manuel Ignacio Altuna eta Portu, eta Joaquin Negia Narrosko Markesa. Mira. Eta Azkoitia, Espainian zein atzerriko herrialdeetan gerora sortu ziren elkarte ekonomikoen eredu bilakatu zen. Hortxe. Non apuntatzen da? Apuntatzeri baldago. Ez dakit, baino... Nahi dut. Imaginatzen dut, erabat ados daudela deskribapen honenekin. Bakarrik gaian faltazeko zitzaigun,
D bat jartzea, ez? Asier de López edo eso zerola, ez? Apur bat igotzeko gure estatusa, ez? Uste dut hor herrixeak ez dakite kabida handirik izango zuen. Ez dakit, herrixeak ez daka kabida handirik Azkoitiko Udalaren webunean, esan beharra dago. Bueno. Egia da, horrelako esan webunean historiari buruzko testuak alaburrak izaten dira, ez? Eta oso ez dakit, azalekoak ere. Bai. Baina, Azkoitiko zalduntxoi buruz hori idatzi bai, baina 1776ko matxinadari buruz, ez da ez eragertzen. Ez eragertzen? Ez, laburpen horretan bintzat ez. Eta kontuan izan behar da, lehenengo Azpeitira eta gero ia Gipuzkoa sora edatu zen matxinada hori, Azkoitian bertan piztu zela. Bai. Ez da beharrez, entzateko azkartasunik, ez geralako ginoren morroin, ez inoren zerbitzari. Hemen dator, matxinada! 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 Ale Sarduita iraultzari buruz berruetan, Bai. Oso ondo karria, Bai. Ez dakit 1776ko matxinada honetan diskriminaziorik ote zegoen ala ez. Seguro denak izan da ziela eta ondo biliko zan, behan. Bai, seguraski. Bai. Kanpaia jotzen. Testinguru pixka bat jarriko dugu, testinguru hortan ez zegoen Alex Sardu bandikan. Eta da, irakurri dugun testuan azaldu bezala Burdinolen gainbehera garaiak ziren, gerra garaia, gaixotasunak, eta horre guztiak krisialdia eragin zuen urte haietan, baina aipatzen ez dena da gariaren prezioaren igoerak asko larriagotu zula egoera. Eguraldi txarreko urteak izan ziren, eta beraz usta kaskarreko urteak. Gainera Espainiako gobernuak, monarkiak, alearen liberalizazioa agindu zuen, aurreko urtean, 1775ean, teorian, ekoizlei nekazarien mesede egingo zielakoan. Baina, sorpresa. Hori da. Sorpresa. Inorketzen espero, praktikan, egoerak okerrera egitera egin zuela, herritar gehienentzat, baina ez denentzat? Ez, Azkoitiko zalduntxoak ez zugaten kejari. Ara. Sorpresa. Eta beste jauntxoek ere, azkenian espekulazioaren bidez aberasteko bidea zabaltzen zielako, liberalizazioak. Ez orain bezala. Hori da, zenbat alatu dan hori, Bai. Kontua da, denbora gutxian gariaren prezioa ia bikoiztu egin zela, eta kontuan hartuta batez beste herrixeak alegia, garai hartan beren sarreren 170 inguru elikadurara abiratzen zutela. Orain bezala, baina etxe bizitzarako. Hori da. Igoera horrek gozea eragin zuen. Hori ere, ez usteko. Ez zuten espero. Hori da, ez. Eta horregatik ere, Gipuzkoako 1776ko matxinada da honi, gozearen matxinada edo eta gariaren matxinada ere esate zaio. Esan beharra dago ez dela kasu isolatu bat, hau da, Zuraski, estatu mailan ezagunena eskiratxeren matxinada izan zela, baina estatu osoan, ez? Batzuren nago, estatu ondoren, baina matxinada izan zirela. Bai. Kontua da apirilaren 13an, Azkoitiko apaizak bere sermoian, herritik elikagairik ez ateratzeko eskatu ziren jauntxoei. Eta apaisa, Bai. Ze azkenean garia eta hartoare bai, barne eskaera asetzera bideratzeko eskatu zuen eta ez esportaziora edo espekulaziora. Baina, biharamunean, apirilaren 14an, alez betetako gurdi bat abiatu zen Leturiondo etxetik, ja azkerateko bidean, hau da, herritik kanpora, hori da. Eta herritar talde batek geldiarazi zuen gurdia eta atzera itzultzera behartu zuten, eta gero herritar horiek herriko plazara jaitsi ziren, eta hangari eta hartoan negaren prezio berriak adostu zituzten jauntxoekin, eta beraz bazirudien ja egoera lasaitut zela Azkoitian, baina biharamunean apirilaren 15ean gertatutakoaren berri Azpeitiera iritsi zen, eta hango jauntxoek armak hartu zituzten herria defendatzeko.
Alegia, hainbat nekazariri dei egin zieten armak hartzitzaten haiek, beren interesak, jauntxoenak, defendatzeko. A ber, Mieltxo hartu sardia eta zeizak askoitira. Hori da. Movida da hola, omiti. Kontua da, egunean bertan, nekazari baserritarraiek jakin zuten benetan gertatu zena, eta zer egin zuten, Azkoitiko matxinoekin bate egin. Beira, horregatik izakien sinisten jarraitu behar da. Bai, Urrestilako biztanle batzuk ere batu ziren, eta guztira egunean bertan, antolakuntza gaitasun nabarmena zeukaten. 2000 bat matxino bildu omen ziren guztira. Jesus. Bai. Danak. Bai. Yes. Apirilaren 15ean, beraz, oso, ez, 16an izan zen, ez dakit, ja kapitulazioak, ez uste egunean bertan izan zela, kapitulazioak adostu zituzten, Azpeitian. Ezen, Iraultza Express. Bai, baina egia da, ez dira gordetzen Azpeitiko kapitulazioiek, baina mutrikukoak bai, eta uste Wikipedian edo, irakurgai daudela nahi duenak, eta gainera oso antzekoak izango zirela imaginatzen dut. Eta egia da, Azpeitian ja kapitulazioak sinatu zituztela, baina matxinadak edatzen jarraitu zuen, Debabarrenean lehenengo, Debagoienean ondoren, eta azkenean, Gipuzkoa, bai. Ez da, Gipuzkoatik kanpo ere, Gasteiz. Bilbo inguran esan garai hartan ere, a ber, leku askotan, bai. Bueno, aurrez gomendioak egin ditugu, ez? Hainbat irratsaio eta hitzaldirenak, baina Azkoitian piztutako matxinadaz gehiago jakin nahi izan ezkero, Azkoitiko idazle batek, Inigo Aranbarrik, bi liburu ditu, bata Apirila novela, 2014koa, eta bestea 2016ko saiakera bat, Txanton Garrote agertokitik jetxi zen eguna. Eta, bai. Aranbarriren esku bat artean izan seguro, nik ez dut irakurri baina, seguro interesgarri dela. Nik Txanton Garrote irakurri dut, eta bai, merezi du. Eta hor, saiakera hortan, badago pasarte bat, badago pasadizo bat Aranbarrik biltzen duena, Azkoitiko zalduntxoen eta beste jauntxo ilustratu salbatzaileen jarrera izaera nolakoa zen, ez? Neko garbi azaltzen duena. Eta izan zen, 1764ko irailean. Hau da, Euskal Herriko adiskideen elkartea sortu eta berehala, eta matxinada baino oso, ez? Urteterdi edo lehenago. 1764ko irailaren 11an, Peñarol Floridako kondeak, el borratxo burlado. Salduntxoen sortaia. Hori da, bai. Eta antzezlan hori Bergaran estrenatu zuen egunean, ez dakit ezagutzen duzuen borratxo burlado, euskerazko bersio bat ere badago, mozkorra barregarri edo. Ondo dago gauzak euskeratzea, baina gauza batzuk ezagin merezi duten. Berez oso esklabutzaren aldeko aldarria, oso klasista, herrixeaz barre egiteko. Eta orduan, antzezlanarekin bat edo, Bergaran, esan dugun bezala, aberatxek eta jauntxoek pobren goseaz barre egiteko espektakuloa antolatu zuten plazan. Donibane Zuaitz edo, bakizu ez, makiluze horiek, ez, koipetu, ez, zuten, Donibane Zuaitza, eta gainean janaria jarri zuten, eta beraiek, jauntxoek eta aberatxek, balkoitik ikusten zuten nola saiatzen ziren pobreak janaria eskuratzen, balkoitik begira, txokolatea eatu zuten bitartean. Etu zen, kukaina vertikala. Bai. Asmatu zuten orduko negurikoek. Hori da, bai. Oain horri konkiz deitzen zaio. Ez? Bai. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.